Joseba Moreno naiz, Arizkungo Gozaten bizi naiz, eta Legasako fabrikan aitzen naiz lanian, bai. Azkeneko 4 urte egondu naiz, gero baiko zinegotzi bezala. Ingurumenako maitale naiz, eta gero, ezkondu nago eta 2 semeekin. Pixket, baztango geroa bai bilatzen duna baztanen, da errespetua eta responsabilidadia, eta 2030ko agendan buruz Europako eta Nafarroko eskutik laundu. Agenda hori, 2030ko agenda hori, dago zentratue pobrezia, berdintasuna eta klima aldaketa. Niretako gaude hor talde goxo bat ez, jende desberdinekin, baina hala ere beti errespetukin eta bazterkerikin gabe ez. Talde bat, guretako talde zeintzukin bat da, eta idea batekin ez, Nafarroan gu erabakitzen dugu. Hastion erranduen bezala, gure proposamena, odo programa 2030ko agenda izan da ez, hastion erranduena berdintasuna, pobrezia eta klimaren aldaketa. Hoi zein dire gure 3 puntu potentinak. Horren barne, egoin dire zerbitzu publikoren defensa, hirigintzako plana ere berritzia, Lekarozko kampusa bultzatzia ez, kultura dinamizazioa eta laguntzi ere, Lekarozko gunean estudio bat itia kirolak indartzeko, hor iten aldiren kirola guztiai, bai futbola, bai rugbia, bai eskubaloia, bai volei denak, eskalada, hori denak estudio batin. Gero, kalitatezko turismo ere, garapen indartu, eta gero ere argi publiko berritu, autobus elektrikoa bultzatu, eta kotxeak kargatzeko puntua jarri, eta eraginkortasun energetikoa ere. Hori zein dire gure puntuak printzipalenak. Badakigu ez, baztanen badirela etxe bizitza honitz, hutsak, eta problema handi bada hori, baina ez da erresa hori moldatzia. Etxeak ja haunitz hasi dire erortzen, eta hori mantenitzeko eta etxe horiek ere moldatzeko, hastion erranduen kostatzen du diru haunitz, behar da diru haunitz hori moldatzeko ez. Gaur egun jendia soldatak arron bajo badute eta gaztik ez dire normala den bezala ez dire animatzen hortan sartzia ez. Bai udale aldetik hor lan bat aide egiten ez, bai Nafarroko gobernukin sinatu de plan bat, PAU-bet, ez? Hoi pixket bultzatzeko eta dinamizazioa izateko nukleo hiri urbanotan ez. Baina, pentsatzen dugu hori ez dela nahikoa. Plana hori lagunduko du diru laguntzak gehiago sortzeko, baina pentsatzen dugu zerbait gehiago behar dela. Eta ez da erresa, porque, karo, jabiak ere, kusi beharko dute zegoeran duten, zena duten, gehienak partikularra dire, eta pentsatzen duk, kostatuko dela hortik atratzia. Eta pena bada ikustia baztanen barneia nola badire etxekia lurrian. Eta horrez aparte, pentsatzen dugu ere gauz bera bordakin, ez? Bordakin, igual zerbait lan bat beharko dela irten bide bat emateko. Alokairio ikusten nahi gara, bai baztanen eta Bidasoako errekan ez, hemengo igunumenan, alokairio gero eta garestio dela. Pentsatzen dugu irten bide bat ona izaten aldela etxe hutsak betetzeko, baina bertze aldetik turismoekin jendia oiabik probesten dutez, apartamento turistiko egiteko eta ematen du hortik diru sarrera gehiago atratzen dutela. Pentsatzen dugu apartamentoko turistiko horiek ordenantza bat beharko dela pixka regulatzeko eta hortan alkilatu nahi duten piso horieko etxe horiek lagundu eta seguridade bat eman, ez? Bai ikusten dugu hauniztan beldurre ematen zaiote alkilatzia, ez? Eta gero, Nafarro gobernutik ere bultzatzen nahi dire ekima batzuk, eta hor egotia laguntzeko eta horkatzen hortan jarri nahi duenik. Gero bai aldetik beti erakutsi dugu gure konpromisua hondakinen bilketa, ez?
bai Baztanen eta bai Nafarroa mailan lege berri honekin. Pentsatzen dugu nahiko ongi kudeatu izan dela azkeneko 4 urte hauek, gure zerbait indugu ez, proposatu ginen mendiko plana garbiketa, nahiko ongi atera zen hasierako 2 urte, espero dugu aurten ere egitea ez, eta, bueno, jendiai kontzientziatu behar zaio, ze importantzia duen hondakinena ez, sobre todo zenbat errefusia atratzen den etxetik. Gero ere, jendiei animatzeko erreziklatzeko, konposta egiteko, eta gero ere gure proposamen izango zen, igual herria handietan 5. Zakarrontzia jartzea. Oian kudeaketekin, bada mendiko plana bat, sinatu eta pentsatzen dugu pixket ikusi beharko zela berriz, porque iduritzen du azken urteetan aunitz basoak moztu direla eta landaketa gutxin direla ez. Horrek aparte, guia Batzar Nagusian proposatu ginen kontrol bat ez, jakiteko zenbat arbola mozten diren, zenbat arbola sartzen diren, zemotak desberdinek, eta pena izan zen, porque Batzar Nagusiek gibilea bota zuen, baina pentsatzen dugu segitu behar dela lan egitean, eta trabeharko dugu plan hori ez, jakiteko Baztanen urtetik urtero zenbat arbola o zenbat lote markatzen dire, zenbat saltzen dire, zetako, ze arbol mota eta hori denak ez. Gero ikusten dugu akaziakin problema handi bat dela, akazia gero eta gutxiko bada, nekazariek ere kostantzen zaiote akazia bilatzia piketeak iteko, eta hortan ere Batzar Nagusian proposatu ginen ez, sistema hori aldatzea, leheno zen erdibana piketiak, eta gero patu ginen 5-3, reparto pixket nekazarin alde. Gero, galdude pixket ohitura ez, leheno bakotzak egiten zuen bere landaketak ere mendien, urte batzuk egon ziren diru laguntza gabe Nafarro gobernutik, eta berriz ere berreskatu dire diru laguntza horiek, eta pentsatzen dugu ohiturei berriz ere berreskatu behar zuela ez, jendiai ohiturei mendik komunalek eskatzia eta landatzia. Beti laguntzia izanen da landaketa gehiago izatea mendien. Eta gero, Basabarko proiektu horrekin ere, hasieran iduri zen proiektu oso ona zela, gero kusi da hortan kostatzen zaiola mugitzea, eta hor egoin gara pixket poliki zaintzia ber zein den horren egoera. Pentsatzen dugu aurrekontu bat zabalago egin behar dela talde politiko desberdinekin ez. Kusigo azkengo urteetan nola bakarrik kudeatu dute gobernun daudela, bi talde horiek, eta pena izan dugu pixket ez zabaltzea gehiago denen artean ez, hobetzeko aurrekontu hori ere. Gure proposamena izango da herriko partida handitzea. Eta saiatu ginen gainera aurten bezala, baina gero Bildu eta Ezkerrak kontran bozkatu zuten, baina segituko era idea horrekin herriko partida handitzea. Eta gero zorrakin, beti dute, zorra ez dutela sobera inbertsioa egin Baztanen zorra bazela kosta ez dakize, baina ikusi dugu zorra ere poliki pagatu dela, batre amortizazionari gabe, prestamok nahiko onga izan ziren, eta bada margena berriz ere diru laguntzak eskatzeko, edo prestamok eskatzeko eta inbertsioa gehiago egiteko Baztanen. Nekazari Baztanen egoera gero eta estua dute ez, eta badakigu zer den hori. Gu geroa bai, Baztango geroa bai bezala horre egoin gara ez, bultzatzen eta defenditzen hortan segitu nahi dutenai. Baitere lagunduko dugu Baztango produktaz kanpoan saltzeko. Gure idea da merkatu potente bat itia ez, Baztanen, igual hilabetien behin odola, hemengo nekazaritzen eta hola produktaz saltzeko. Bai ikusten dugu nekazari gero eta burukroze gehiago badute, eta hortan ere nolabait ere lagundu beharko zaiote ez. Igual aholkularitzuko zerbitzu batekin, nola zerbaitekin lagundu beharko zaiote, porque ikusten dugu nola egunero behar duten bete altak edo bajak edo kriston papera dutena, eta hortan ere lagundu. Gero ere ez dugu utzi nahi ere bertze lanean haitzen direnak eta etxean
hazienda mantenitzen dutenak, ez? Horiek ere animetu eta lagundu orain arte segitzea haziendakin, segitzeko zautzen dugun bastango zautzen dugunen. Eta gero beste arazo bat ere dutena da hirigintzakin, ez? Nola baitere nahi dutelaik zabaldu bere kuadrak edo bere granjak lur ez urbanatzegarria izatean. Hor ere, bai udaletik eta bai Nafarroan gobernu aldetik saiatu nola baitere errestatzeko. Bueno, industria bastanen pensatzen dugu bultzatu behar duela Lekauzko kampusa. Lekauzko kampusa azken urtetan bastango toki lan postuz gehiago sortu direna izan da, eta hortan pentsatzen dugu indar guztiek eramen behar duela, ez, Lekauzko kampusera. Ez dugu utzi nahi ere bazter batean Bidasoako komarkakin, igual inbeharko zen beste udalakin hitzarmen batzuk nolabait ere denean artean elkartu eta Iruñeragan bultzatzeko gure zonaldia, ez, industria gehiago kartzeko. Hortik ere, pentsatzen dugu bertako ekoizlei lagundu behar zaiotela, eta kalitatezko turismo ere bilatu, ez? Eta gero nolabait ere, herriko denda txikir ere lagundu eta animetu hortean segitzea, porque pena handi bada desagertzen badire denda txiki horiek herritik. Eta gero industria horren barne ere, pensatzen dugu aroztegia lagunduko dela, ona izan dela Baztanerako, sortuko dela lanpostu batzuk, eta horren ingurun ere sortuko direla industria edo sinergia gehiago, ez? Bueno, Baztanerako oso importantia dira zerbitzuak, ez? Bai osasunetxea, zaharretxeak, eskolak, aurreskolak, mediko konsultoriak. Iruditzen zaigu arras importantia direla segitzeko orain arte herritan eta bizitzia. Gu bai proposatu ginen eta azkenean atratzen aintzinen, ez? Por ejemplo, Arizkuneneko wifi jartzea. Pentsatzen dugu wifi toki gehiotan zabaldu behar dela, ez? Gaur egun dena bilatzen dugu olako instalazioak, olako zerbitzuk sare sozialetan edo zein gauzetan baita ere lanetako horregoteko lotue. Baita ere proposatu ginen desfibriladoria, desfibriladoria hor giltxaorden, bat jarri zen. Proposatu ginen ondotik ere zabaltzea kuarteletara, momentuz ez zuten sobera kasu egin eta erosi dute bertze bat municipalen kotxean eramateko, baina pentsatzen dut kuarteletan gutxienez bat beharko zela eta poliki herri bakotxetan bat ere. Gero ere proposatu ginen eta erosiko dire eskoletako lifeback, aurrendako hor, zerbait zintzuren gelditzen bazaiotea lokesea, atratzeko katxarro bat da. Eta gero gauz beti importantena pasatuko dela endoko 4 urtetan izan de lanbideko eskola, Ermugaireko lanbide eskola. Pesatzen dugu proiektu on bat izan dela, eta ongi ateratzen den, eta horrekin mantenitzen dugu zerbait hemen Baztanen. Bueno, nahi duguna da kalitatezko turismo hemen Baztanen. Bai Nafar gobernukin eskutik laundu igual hitzarmenakin, eta saiatu ere Elizondoko edo Baztaneko turismoko bulegoa Nafarroko sarean sartzea, ez? Eta gero hemen Baztanen mailan hor akitu nola hasi ziren herriko itxuliskak, linea P, direla bunker proiektor batzuenak ja hor aurtizen indirenak, Doneiakue bidea, Eder bidea eta Amaiorko museo ere. Bai, erran nahi dugu ere, etxizela Jorge Oteiza museoa, eta gure eskuen balin badago berriz ere berreskuratzea zerbait itia, saiatuko gara errekuperatzea. Eta gero geldituko zen ere solarko menirra, uzutarria, eta hori ere pentsatzen dugu nola baitere itzule barko zela bai Baztanera edo Arizkunera. Ez dakit igual replikan bat o zerbait, baina zerbait bueltan torri beharko zela, ez? Bueno, konforme denekin ez. Iduritzen zaiku turismo, kulturo eta industria eskaz izan dela azkeneko 4 urtetan, ez? Eta gero, hoixe, egon da dena nahiko etxe, denen artean indute dena, komunikazio gutxi izan dugu, hauniz gauz, kanpotik enteratu gara eta pentsatzen dugu gaur egun gauzakola ezin direla egin. Zabaldu beharko ziren denei, azkenean hor gaudenai
lortu dugu bozka batzuk, representazio batzuk herriko jendei, eta pentsatzen dugu bertze maneraz landu aitu behar dela. Bueno, pues pentsatzen dugu behar dela jendia gelditzia, Ustutzen nahi dire herri gehienak, Elizondo dute bertze herrik ustutzen nahi dire, eta pentsatzen dugu zerbait bilatu behar dela jendia hor gelditzia. Nola gelditu? Pues ez dakigu, zaila da, baina printzipioz aktibidade gehiago sortu, nola baitere ere jendei animatziak eskola betetzeko, herriko eskolak betetzeko, eta hasten erranduten bezala, eta aurrekontu bat zabalagoekin. Pentsatzen dugu herriek behar dutela aurrekontu bat zabalago, handiago ere, bere gauze basikoak egin aliteko, ez? Eta izango zen pixket ikusten dugun herri. Bueno, pues hastion errandut bezala aurrekontu handitzia. Aurrekontu handitzia pentsatzen dugu lagunduko zela herri, eta gero baztenen egiten diren aktibidadia zabaldu herri guztietan, ez? Ez bakarrik igual herri handitan, baizik eta bilatu modu bat denak izateko bere aktibidadia eta baztan guztiek mugitzeko herriz herri. Bueno, ikusten dugu herriek, ustutzen nahi direnak, ez? Gaztek ez dire gelditzen, gero eta gehiago aten dire kanpora, falta da lana, eta gero ikusten dugu ondotik herriko eskolak ustitzen nahi direnak, ez? Nola baitere bilatu beharko zen nola eman buelta horreri. Gero ere, jendia ez da lehena bezala kanpora atratzen, bere etxian gelditzen dire gero eta gehiago, eta bai hartzen gara, leheno nola atratzen giren hauniz frontonero de kanpora, eta jendia ez zaio hola gogoratzen ere, gehienak gelditzen dire etxe barnean, baratziak ere ikusten gero eta gutxi egiten dire, ez da gustuko ia, eta hori da piztiken ikusten dira. Eta gero, lasaitasuna, azkenean herri batean bada lasaitasuna hondiet, dena zautzen gara ez, eta gero aurrek ere estimatzen dute, azkenean aurrek aten dire herriko eskolara, estimatzen dute harreman hori izatea beren artean. Gure proposamena da seriedadia eta responsibilidadia, eta beti baztandarrei laguntzeko pres, eta borrokatu edozein mailetan baztanen bizitzia posible izatea. Hasi nahi zen bezala 2030ko agendakin. Horrek erran nahi du berdintasuna, pobrezia eta klima aldaketa. Eta gure konpromisa izanen da, hemendik 20 urtetara segitzia denok baztanen bizitzia. Akordiak, printzipioz, baztandarrak erabaki beharko dute nola nahi duten gelditzia ez, eta guk aurkezten dugu gure programa, zabaldu dugu hauniz tokitan, eta horren barnean gure akordien defendituko dugu. Horrek aparte, errespetuekin ez dugu inori atiek etxiko. Xaloa Telebista, zure eskura.